Grabatzen izango da, ez? Listo. Bueno, esandakoa, 3 sailetan banatuta da hor, lehiaketa 12 urte azpitik, 12-16 urte bitarte, eta 16 urtetik gorakoak. Eta, txikienak edo gaztenetik hasiko gara, eta 12 urte azpikoenetik hasita, lehenengo saria banatuko duna, Ibarrako lanik onena izango da. Eta hor lan hori egin duna, izan da, Inigo Agirre, bere eta Joseakin, kontu batzuk ikatu zuzute. Pino eta Estraluzarrek bezizun. Lehenengo, atentzio deitzen duna da, ze koloretsua lan ez da, eta gero erabiltzen du teknika akuarela da. Adin hauetan ez da ohikoa akuarela erabiltzea, eta orduan begirako zigun ez. Gero, dinosaurioak eta dira gai bat oso simpatikoa planetak eta bezala ez da, eta orduan koloretsua, simpatikoa eta historioa ondo lotuta dago, gainea bukatzen da, ezberdina izategatik lagunak izan gaitezke, badauka bere moraleja polita, eta komiki borobil bat, eta jakinda, 7 urte dituzu? Eta jakinda, 7 urteko mutiko batek egin duela, noski saria merezizula. Ibarrako merkatarien izenian, opari txekea, eta komiki sorta bat. Nik uste ditugu hor, aipamenak, aipatzeko modukoak edo iritsute izkena errein nahikoa, eta horietazik lehenengoa, Potolito eta bere goxefiak, eta lan hori egin du Maile Gartziak. Hemen daude ikusiko duzen komikiak, azkenean adin franja horretan daude diferentzi nabarmenak ezta. Eta daude komiki batzuk, direla estilo honetakoak, eta gero dira beste komiki batzuk helduagoak ez. Orduan, lehiaketak beti ez dira justuak ere izaten, baina nahi genuna izan nola bai adin franja horrei aldan hobetona kumplitu berarekin ez da. Eta hau bai da komiki bat begira jotzen duena, oso naturala da, oso freskoa da, eta ikusten da koloretsua eta bizia. Mikrohistorio bat da, baina mikrohistorio simpatiko bat, eta orduan saria merezizula pentsatu genuen. Zorionak. Eta beste aipamen batekin, honek titulurik ez dauka, baina, lehenengo esaldia hartu genuen eta ama lanean ari da. Eta aztenek idatzi hotezko noi, Markel Jakak. Hemen ere, ikusten duzue, marrazki mota ere bai oso naturala da. Hauek ez daukate duen nahi dituzten
finkeriak edo adrebeskeriak edo marrazkia naturala, beha ateratzen zaio bezala, oso marrazki garbia, eta inungo tramparik gabe, hor ez dago ez turkorik ez dago ezer. Orduan txukun eginda dago, eta gero historioa oso simpatikoa da, eta horrek ere asko lagundu zuen, ez da, kontua da, aita semearen gana dijoala, eta aita beste aita semeak tabernan daude, kaso honetan, aita bai bukatzen da tabernan, baina semea bukatzen du etxean lotan, ez da. Eta historioa, polita da, badauka bere nahi izan ezkeo buelta eman, buruan, badauka bere buelta, beak seguron ez etzen buelta horrekin egin, baino, guk eman genizkion. Eta hori marek ere, zorionak eta, Martian, txarra. Historia da, lehengoko estiloan, mikrohistorio bat, historio txiki bat, adinari dagokiona, oso txukun oso egokia, eta gero dauka, lehen esan dako gozak, antzeko gozak ez da, honek ez du txuri beltzean egin, koloretan dauka, baina oso trazo markatua, eta oso txukun eta oso garbi margotuta dauka, eta gero marrazia oso naturala da, horre ez dago adrebeskerik eta orduan egin duena da oso komiki simpatiko, naturala eta polita, saria merezi dena. Adibidez, goiko bineta horrei, hori, betikoa daliko, hauetako bat egin badu, izango zen kodarro eder bat, eta beak ez du buru hausi ez du nekatu, nahi du jarri du buru hori nahi duen forman, eta lau, flash, kodarro bat egiteko, Agertu kuadron bat inatu komikiaren hasiera, eta hau nahi era ulanga. Hemen, ikusten zuela salto bat badagoela ez da. Orduan, binetak eta bineta batetik bestea historia kontatzeko prozesori ematen da ez da. Eta gero gaina, hemen irudiak eta jartzen ditu, bere puskatzen du bere modura, eta historia ondo kontatuta dau, koloretsua da, ez hau beste, eta historia polita da, zuzena da, interesgarria da, eta hori, zailan dut. Honek egin duena, ez da gogoratzen zeinan izena ez, baina honek egiten du horrek forma horrek dauka komikeren hasiera ordu nahi du historia bat beste historia baten barrenen. Horrek izen badauka teknikoki, eta izen da. Metakomikia. Metakomiki bat egin du. Hori esan genuen, metakomiki bat egin du. Horun bakizu, metakomikia egin du. Bueno, maide rentxat dagoen.
Bueno, hau da, azkenean, binetak ere bat besten atzetik handiko azte kontatzen, historia jarraian dikoa, ez du banatzen, ez du tarterik jartzen batetik bestea, baina, bueno, binetak dira, eta gero, ez da gido esan, zein da diz teknikoa, baina gozen ez da makarrilagoa dela. Igual da, pixkat, bai, ezberdinak esteetatik, ez historia ezberdina da. Eta horrek erazentzio dikizun eta historia ondo kontauta da, euskara txukuna, interesgarria da azaltzen duzuna eta saria saio hontako bigarren saria merezi duna biloko honagora, bigarren saria, eta titulu da Erreginaren koroa, eta egilea Garazi Jauregi. Hau asko gustatzen dugunez, ikusten duzue atentzioa deitzen du ze koloretsua den, ze garbia den, eta lau borobiltzo kombinatzen lau karratukin, historia bat montatu du. Azkenean hori, zeak goma horiek edo ze mai gaineko ze horiek, eta horren lau formakin historia bat egin du, oso polita, oso simpatikoa, oso alaia, eta margotzeko modu trazoi ezberdina dela, igual ez dakit ausarta da, baina bai, izan betek ausarta, hori igual heldu batek ez duke egin, hori ikusi helduenak, ez? Eta, bueno, gero bada, igual, gai hau ere bai, askotan ateratzen dira planetak eta zean marrazkilarintzako igual rekurritu dan bezala ere, badauka zerbait ere epaimailean gustatzen dana, ez da? Urtero bada, horako zerbait, gau segi egiten, seguro da bezala saria. Pistak ematen, oiga. Horri, bueno, zoriona. Saria komikifilua eta tamaioren, tamaioak mandako marrazki materiala, baratuko du... Bueno, sari nagusia, lehenengo postuan, arazoak urtean. Manes, hola Sarastek, a ver si contamos. Beste baino, show ere badala, lan pixkat eman zituen. Hori bekizuen. Joseba, nola, aipatzeko? Normala aitak esatea bukatzeko. Ikusten zaizu eskun daukazula, ikusten zaizu hizkuntzarekin ez daukazula inongo arazoik, eta segurunez beste gauza asko ere ondo ikutuzu, baina komikiak ondo egiteko arazoik ez daukazu. Orduan, historia ikusten dezute komikitan, marazkitan nola joan garapena, ez da? Adineutako umeak
perspektibak eta beste gauza bat da. Margotzeko ere oso xua egin duzu, ematen du horre... Zindetzea, marbol berezi batzukin da gero borrago mapasa bezala. Trukoak, hori da. Eta bai ematen du, azkenean, idei ematen, arraintegi horietako bat ikusiko balen bezala, petzera bat ikusiko balen bezala, edo udazkian dutzeatzen bezala, ematen du sensazio hori hola, kolore hola diluitu horiekin. Eta, bueno, gero, amets bada dena, amets gaizto bat, bueno, ondo, oso polita. Zuzegi egiten, Egin euroko txeka irabazi duzu, eta... Baita eman, Ibarrako honena, eta egitzea deu, Aritz Iris. Hau, altxorra. Komikia oso ikusten da, garbia da, adibidez momentu azken aurreko bineta hori horre daukan perspektiba hori, marrazki egiteko oso modu sueltoan egin du ere bai, ez da berezik komplikatu, guzti zuten muñeko daude nire eskutsu ginkikiki, eta orduan da egin du modu simpatiko suelto batean, eta oso lan durina da, txukuna da. Eta sariak emango ditu baina saria, Ibarrako merkataren izena. Bi aipamen daude orain kontan. Eta lehenengoa, Teresa Garzonei emango ieu, antidotoa lanagatekan. Ikuste zute, neskatoak dauka beste heldutasunga marrazketan, txuri beltzan hindu gainea. Txuri beltzan egitea ez da hain erresa, azkenean ez daukazu koloreen kontraste hori ez begita potzintzuna, orduan itzal horiek eta hobeto jokatu barrezu komikiak atentzioa deitzeko, eta pantzineak eta pertsonaiak oso simpatikoak dira, tipikoak guain dugu ginik eta hola, gehiagun dikin eta hola, baina oso ondo maraztu daude, zer gehiago esan, bokadilok eta ondo daude, zea hori adibidez ring, eta hor dauzka, baina hemen badago beste bat, ring, pi, dijo alkarrizketa kombinatuta soinuekin, eta gero soinuaz gain kombinatzen ditu plano handiak plano txikiekin, hangoran dauka plano txiki, hemen badago beste txiki bat, eta joku horre juten da zuma aurrera eta atzera ematen, eta asko uste dut egun, eta zorionak. Paula Otegik jasoko du.
arte bada, ez? Lau marrakin eta lau borobilekin historio bat osatzea. Beak azken finean hori egin du. Zirkulo konzentrikoak eta, komiki horrela da. Gero, kolorein kontrasteak eta egin ditu itzal horiek oso ondo dago, historia ere oso ondo dago. Eta, begira, ze simpatikoa, ze garbia, ze txukuna. Eta hori zoriona. Urduñatik dator, Iker Loidi eta Ezduñezkoa lana egitu bera. Txuri beltzan, badauka beste bat, ez? Vale. Ez, ikusten zuen honek ez kolorerik, ez itzalik, txuri beltzan, komiki garbi-garbia, trazo garbiak, txukuna, binetak ikuazte bat abesten, beti ikuazte bat abesten atzetik, baina historia kontatzeko ikusi egiten da begiekin eta gero irakurtzeko ere historiak ereman egiten zaitu. Eta badauka maila bat, aurkezpen ezberdina eta beste maila bat zertasun gehiago da, ausardi gehiago hartu ditu, ez? Eta hori oso ondo dago. Historiare komplikatuago da, historian ere gehiago puskatu du, nekatu du, eta zorionak. Ikusten zaio komikia izateaz gaina, komikia da, karikatura da, badaka marrazkia bea ironikoa da, eta historioa ere ala muzkoa da. Orduan beste gandikan konsideratzen nabarmentzen zala. Eta lehenengo saria daukazu. Zorionak. Serio da? Saio honetan, esango ez lehenengo ez dira, hirugarren postuan ez duenik, berak hiru lan izan dira sarituak, eta maila berean edo saria ematea erabaki du behin nahikoak. Eta lehenengo saria emango zaiona, Einaut aiertza buena eta demokrazia lanagatikan. Beste batzukin hainez gehatzen gogokin, igual, gero denbora kartetxo bat hartzen nahi zute ez dena, baina historio batzuk irakurtzeko igual merezi du, ez? Historio batzuk badaukate lotura gaur egungo igual hainbat egoerekin, ez? Eta
eta orduan, niain ez holan azaldu nahian, nahiko harin, eta hori merezi dut, helduekin ere gauza beha gertatzen da, ez? Historia, marrazkia dago eta gero historioak daude, ez? Eta orduan merezi du irakurtzean. Justu baina helduenetan ez ginen jartzen guztiz ados, ez? Saritu nahi genituen komikiak guazen esatea diala estilo ezberdinekoak. Orduan, azkenean horregatik erabaki genuen ustea lehenengo saria eman gabe eta beste hiru saritza, ez da. Hemen nik hitzein baino be, igual zuk hitzein dezakezu ere, ez? Zure intentzioak eta. Evidentea da, azkenen, historia dela Euskal Herrian bizi izan diren hainbat historien artean gogorrenetako bat, eta orduan histori hori kontatzeko garaian, bai ikusten dena kombinatzen dira letrak eta marrazkiak dijoa dena flasheka bezala, ez historia bezala, flasheka edo igual hostiaka, ez? Pim pam, eta orduan hori ezagitoria dirazi nahi zenun, eta, orduan ikusten historia bezala, historia beltza da, marrazkia, komikia beltza da, eta, txuri beltza edo tono iluna dira, eta ez ginen guztagatik bukaera egin, espero genuen beste bukaera bat. Eta nik horre, igual zuri gaitan duguzu gauza gehiago. Nik banuten gogu komiki ezberdin bat egiteko edo normalien komikizek humoriekin edo lozten die eta banuten gogu egiteko beste zoze baina zer isu hau edo erakusteko komikizek balio dagoela beste gauza bat bai jatetako ez. Eta historia hau etorri jaten, historia justo hau ez da reala, kasu hau, baina bai da nik oso gertutik bizi izan duten realidade bat, eta, aitzaki hori hartuko dut, eta zehatuko nazutik, lehiaketarako, lau horri horrek osotzen, eta guztua geratu nintzen, amaitu nabelako komikizien, eta esan nahi, komikizio amaitu dut, ja horretik infozik nahu, eta gero ja xaritxe hori nahi, ja ondino poso, baina ni guztua geratu nintzen, amaitu nabelako. Pablo Azuzaren haragia izan da. Eta pari bat. Esaten den aritik ere, azkenen ikustezu ezberdina bat abestearekin, ez da orduan baloratzeko garaian irizpide badauzkagu ez, baina horre jartzea oso ausartak eta erabakitzen dugu zein dugu behagoa bestea baina, saiatzen geha aldan txikuren egiten gauzak ez, eta orduan, hau jartzea bestearen gainetikan o bestearen gainetikan, erabaki genuen hori ez, lehen esaten moduan. Ikusten dute, estilo ezberdina dela eta historia kontatzeko oso modu ezberdina dela, ez? Oso marrazki garbia, difuminatua, oso borobila, oso kutxuna, oso pertsonaiak eta historia da montatuta azkenean haragiaren inguruan eta hemen pixka bat kritika moduan galdu egiten ginen ze pertsonaia hor badiru dira bi famili, ez? Familia ezberdinak. Gu hor kola pilatu ginen pixan. Baina, historia, perspektibak, foko gutiago, gertuago, gestoak, hor bertan nola dauden Sardeska eta Labana airean, oso
jabekoa, begi horiekin, eta oso impresionista. Ez? Eta gero bukaeran, apoteosik. Koloretsua, oso bizia, oso mugimendu askokoa, eta indar handikoa, ez? Eta dena aragin puska batetik, ateatatu historioa. Zuk seguro bai zut zerbait gehiago. Beste oso gozatxipta izan zen, aragiakin hasi nintzen gaia notizizalako maitun, eta besteik gabe, ez da hona zelako. Eta arekin dukan zen, zoze erresagoa nahi nula egin simplegoa, bosteto mailan nahi nundin hasi daten. Eta gehiagik komplikatu nintzen, azkenen ez dakit inoreiz gehatzen, eta guztia, zen oso ondo atela nire guztuako. Komplikatu dut eta hona besta bat egin zen. Baina, potetu nahi bat izan egin. Eta gaztaren hirugarren zatia, lan honek eman dut, nire amak kontatu ziren eta egileak Javi Isasi da. Kontatzen du pizka bat, historia bat, alde batetik galtzen dela paisai bat, eta beste alde batetik emakumeari berak gordetzen du paisai hori, baina bere buruko konexioak deslotzen direnez, berak gogoratzen du paisai hori zegoen moduan, baina paisai hori ez da. Txarta sartzen naiz, bat? Ez, baina komikitan oso ondo osatzen duzu, ze komikatzen dituzun pertsonai figura berezi horiek, ez? Eta gero juten zena, kombinatzen paisaia edo paisaieko, ez dakiz esan, fuskak, ez? Eta bineta askotan daude gauzatxo pila bat, ez? Bineta bat, azkeneko bi hauek adibidez, bineta baten barraren batu beste historio bat da gola, ez? Orduan, oso polita dituz ditzaigun. Berez hori egiten, bineta bakoitza egiten dut banak, batzen dituz eta baina dira zer egiten dituz. Eta lehenengo saskia tokatu zaiona, Intza Agirre izan da.
Pare bat doan, saritu guztiak usez, honea eta argazki bat fotontuz, familia argazki bat atako eta beste bada, amasei urtetik gorakoak izan ezik, gaineteko guztiek jasoko dut bezaren, xabiroi amezkariaren arti edun igozeiteu. Orduan, behar dut zuen datuak. Bai? Atlen bat guztiak du amaikia. Eta gero, garaiak ez Gracias.